Itziber Atorrazagasti naiz, kultura sustatzeko zuzendaria Eusko Jaurlaritzan, kultura eta hizkuntza politika sailaren barruan dago. KSI gune batez ere, hezkuntzaren inguruan lan egiten digu, beti ere enpresa eta berrikuntza oinarritzat hartuz. KSI gune batez ere jaio egin da batetikan unibertsitatetik ateratzen diren proiektuak enpresa bilakatzeko eta enpresatik urtetzen diren ideiak unibertsitateari esker berrikuntzaren inguruan aztertzeko. Dudarik gabe KSI gune oinarri bat da KSI ekosistemarentzat. Formakuntza eta horrekin etorri daiteken konpetentziak lantzen ditugu. Hortik aparte ere, KSI gunek aportatzen diguna da unibertsitatetik jaio egiten den berrikuntza hori. Eta profesionaleak, noski baietz.